Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri World of Warships zuzeneko berezi honetara. Eta batzen dugu. Eta gaurkoan frogatu dugu lehendabiziko itsasontzia izango da hau, Black Atago deitzen dena. Eta hori lortu dugu Viaja al Polo Norte behin hemen lortzen dituzunean puntu batzuk, hemen lortzen dituzunean 50 galoi, irabazten dituzu 3 puntu. Eta guztia bukatzen duzunean ematen dizkizute 25 puntu eta hemen beste 25. Gero hona etortzen bazara, zonalde honetara, hemen jartzen du 50 puntu, 9 puntu, 9 puntu, 50 puntu. Erabilitugu 50 puntu horiek Black Fridayko kontenedor premium bat izateko, eta tokatu zaigu itsasontzi hau. Eta badago beste aukera bat ere, izatez 2 atago daudelako, uste dut hemendik errazago ikusiko dela. Atago hau da berdina, baina bere bertsio normalean, eta 2 izateko aukera dago. Baina hauek izateko noski behar dituzu dobloiekin erosi, beraz joango gara partidatxo bat honekin jokatzera, zer moduz moldatzen garan, beraz aurrera goaz. Maritxaron. Eta joango gara gauzatxoa jartzera eta goni. Torpedoak azkarrago. Hau zer da. Zua hobetzeko. Hau torpedoak azkarrago botatzeko. Itxar. Bueno, eta hau. Eta horren bai guazen bataiara. Lehendabiziko aldiz erabiltzen itsasontzi hau zuzenekoan, eta gero beste kontainer batzuk irekiko ditugu. Eta horrela bizkanaka beste helburu pasibo batzuk lortzen joaten zara. Eta kanpainakoak eta bar. Kanpainakoak horiek bete arte egon zaitezke nahi duzun denbora guztia. Helburu batzuk lortzeko egin behar dizu esaterako 200.000 puntu min itsasontzi ezberdinei. Bagian beharko duzu zenbait partida. Eta hori bizkanaka. Eta premium kontua baldin baduzu, kanpainan aukeratu aldituzu 3 misio moduan, eta gero misio hori premium eguna galtzen duzunean, premium zonaldean jar dezakezun misio hori ez zenuke galduk. Hau noski jokoa gehiago kontrolatzen duen pertsona bati galdetu nion. Ea normalean izan dako 2 misio horiek egun bateko premium kontu bat tokatzen bazaizu, eta 3 misioak baldin badago kontu premiuna bukatzen denean, ea zer gertatzen den. Vale. Atagonen berezitasuna da, ikusten dudan moduan.
sendatu aldela behintzat 3 aldiz. Beraz, esan daiteke dela apur bat hibrido bat. Agian esan daiteke dela kruzero astun bat. Eta ezberdintasun bakarra da bestearekin alderatuta beltza dela. Ez da itsasontzi bakarra, gero dago esaterako Kongo izena dute, bueno, Kongo klaseko beste izen bat duten itsasontziak. Badago ere arpegio animeak duen kolaborazio bat eta itsasontziak badirute gauza horiek, eta beno. Hori dira kolaborazio batzuk eta itsasontzi bereziak daude. Eta esaterako kamuflaje izan berran guztiz beltza badaukate koloretxe moduan. Ni deitzen dutan moduan itsasontzi gamea. Gero, oituta nagotea sendatzeko izatea, eta kruzeroetan ezberdina da. Eta itsasontzi mota hauek aleatorioak ez diren partidetan dirua eta esperientzia irabazteko balio duten horretakoak dira. Operazioetan jokatu dezakezulako tier 6 eta 8 bitarteko itsasontziak. Hori bai, operazioak idazio behar dira. Baina, beno, erabiltzazeku horretarako. Hemen ere, misioak lortzeko eta bar. Hori da, operazioetan lortzen dituzun puntuen arabera ez. Hor, goialdean ikutzen zuzen laukizu zen morea eta grisa, jartzen dela bat eta 7. Badago misio bat, lortu behar dituzula horretako 500. Hegazkinak zuntzitu, itsasontziak ondoratu eta bar. Baina operazioetan jogatzen baduzu, soilik kontatzen dizu lortu duzunaren erdia. Baina, beno, horrela gutxi gara ikasten zoaz itsasontziari buruz. Eta itsasontziak orasatu japonear berriak egongo direnez, ere farmeatu behar dugu apur bat diru eta esperientzia Nagatorekin gero itsasontzi hori erosi ahal izateko. Eta gutxi gora bera kalkulu batzuk eginda eta ere jokoa gehiago kontrolatzen duten pertsona ezberdinei esan da, 1000 esperientzia punturekin nahikoa izan beharko litzateke, gero esperientzia libre ere badago. Horregatik hori lortzea eta dirua lortzea gure eginkizuna da. Berriro.
Akorazatu eta oinatuta nagoenez eta hau kruzero bat denez, raroa egiten zait oraindik. Daukagulako misio ezberdinak direla kruzeroekin, destruktoreekin, urpekariekin eta hegazkinitasuntzeekin 5 milioi eta piko kreditu lortzea bakoitzarekin. Eta hori, errezago gertuago daukagunez kruzeroekin, errezago izango da. Partida desente jogatu behar dira horretarako. 後方に魚雷確認。主砲塔損傷。戦闘機発艦。敵の潜水艦を確認した。敵重要艦発見。Hala, guazen hemendik. Sendatuko gara azkenengo aldiz. Zeten... Ya ezin gara gehiago sendatu. Korazatu bat dago. Horra ziurenik torpedoak ez dira iritsiko, gainera oraindik bi submarino dauzkate. Edo agian geldituta dago. Vale, ez. Edo bai, berdin da. Galoi gehiago guretzat. Hau oso galduta dago partida. Saiatuko gara alik eta min gehien egiten. Horra bada espadan. Agian ez diogu emango, baina
beldurra gorputzen sartuko diogu. Eta betxeko submarino bat hemendik dago. 확장 완료.前方から魚雷接近。前方から魚雷接近。 Bueno, hau izan da lehendaiziko partida. Irten gaitezke. Hartuko dugu Nagato. Eta joango gara esperientzia gehiago batzera itsasontzi honekin. Tier 8ko itsasontzia delako akorasatu berrien lehendabizikoa. Allí no se pierde, donde siempre. Debe estar allí. Allí no está la vida. Siempre tengo las cosas que hay que dejar en su sitio. Están ahí, ¿no? Vale, entonces no digas que no están ahí. Ahí no se suelen dejar, ¿no? Se suelen dejar abajo, ¿no? Vale, pues eso. Heltzen gara baina mendi bat dago tartean. Jolanbe izango da, balen moduan, atagoren moduan, baina izen berdina duen itsasontzi hori. Eskerrak oren gure helburua esperientzia lortzea dela. Home, zenbat eta partida hobea jokatu esperientzia gehiago. Bueno. A ver. Itsasontzi hori gainera uste du datorren hilabete arte ez direla jokatzeko aukera izango.
Eta esaten den moduan partida guztiak ez dira berdinak. 対応完了しました。 敵の確認した。 Hemen oso leku txarran gaude. Beraz, partida honetan esperientzia askori dugu lortu. 撃墜されました。警告。 Baina, 戦場に火災を確認。 baina asko konfiatu gara. 前方から魚雷接近。 Eta hilko gara erreta edo suntzituta. Suntzitu gaituzte, edo zuak suntzituko gaitu, edo etxaiek suntzituko gaituzte. Hoget etxaiek, bai. Mira, mi eta piko putan tagorekin. Eta lortu ditugu gauza, ze gauzatxo lortu ditugu. Eta astillerokoak. Ah, bai, hemen dago. Lortu behar ditugu atago moduko itxasuntzeekin 5.200.000 kreditu. Destruktorekin berdina. Claro, egin behar dira guzti hauek urrengoa desblokeatzeko eta bar. Eta 15 segun guztiak bete ahal izateko eta bar. Beraz, denbora behar da. Hau barekin. Horrelagoaz ere beste itxasontzi batzuk esperientzia lor dezaten urrengoan noizbait izan ahal izateko, baina gure helburuak zehatza izan da, sokaku. Zergatik arrosa duten pertsona guztiak nire taldean egon ohi diren. A ber, beste taldean ere egon daitezke, baina azken aldian nire taldea horrek esan nahi du partida baten erdian alde egin duela eta orduan penalizazio bat dauka eta ez dakit zenbat partida jokatu arte hori ez da kentzen eta jokatzen duen partida osoan agertzen da hori beste jakin dezaten. 各員の健闘を祈る。 作戦指示を。 Hemen atagorrekin konparatuta eta hurrengo itxasontziarekin la Argentina ditzen den ikusiko duzu esatik diren nahiz eta kruzeroak izan oso ezberdinak. Beste itxasun premiona da itxasontzi normala, lerro itxasontziak deitzen direnak. Guazen hortik. Agian sorta bur batekin emango diogu. Agian lortu dugu eston galoien eta bar.
Bostungaloi, bueno, erraz lortzen dira, 戦闘機起動中 partiden arabera. Izan dezakezu partida bat, egiten duzula min pila bat, eta hori edo beste bat, eta bosgarren segunduan hilda zaude. Eta destruktori ematea ez da dirudien bezain errez, eskarrak direlako. Bueno, burro beldurra sartzeko gorputzean. Bale izan dijo. Hala, sentzitu. 警告戦場に火災を確認対応完了しました Eta horren kizuna, gauza da apur bat itxasentxeei hegazkinen erasoen kontrako defentsa izatea. Agian hortik sartuko zen. Bi urpekari itxason... Guazen hortik... urrun baina berehala. Hau ez da korazatu, ez da korazatuek mina jasan dezakete. Cruzeroak bagian ezein beste. Gero premium kontua izan da ere esperientzia eta hori handiagoa izaten da, baina ere horiek esaten, eurak esaten dizut. 敵艦に攻撃を集中せよ Bueno, eso apur bat ematen badiogu. 目標に攻撃を集中せよ Ez da min asko, baina zeo zer bada. Gauza da ez dago destruktorerik gertu, baina korazatuak bai. 対応完了しました戦闘機発艦対空砲員限界態勢に移行する戦場に火災を確認 Torpedorik ez. 戦闘機撃墜されました Ere ezin gara sendatu. Jarri erdian. Gaur botatzen badut eta ematen bat nire taldekiderari, sonzitzen gaituzte biak. Vale, hartuko dugu
la Argentina. Beste crucero mato bat dela. Hau esaterako, hau da arpegiorekin egin duten kolaborazio bat, eta misio batzuk eginda kutxa batzuetan itsasontzi hau erosteko aukera daukazu. Vale, itsasontzionen ezberdintasuna, hau itsasontzi normala da. Bueno, jokoak oparitu zidan bere garaian. Ba, itsasontzi daukan berezitasuna da, sendatu daitekela atago moduan, baina hau irutier txikiagoa da, eta penetrazio proiektilak dituela, beraz, akorazatuen kontra nahiko ona da, eta beste itsasontzi batzuen kontra. Eta hemen sendatzeko tekla atean dauka. Vale, ona da ez dagoela hegazkin itsasontzirik. Pasavski kilometro. Horrunda. Ah, bi itsasontzi daudela. Lion eta Koni, vale, ez nuen ez ulertzen. Ez dakit emango diogun. Gainera torpedoekin ez gara hiltzen. Zendatuko gara apur bat. Eta hemendik ihes egiten saiatuko gara. Entxarter ez dago.
Bueno, batzuten hemen askorik ez jogo egiten. Amago segundu sendatu alizateko. Sendatuko gara eta erlari buelta eman. Eta batzutan gertatzen da hori tiro egiten duzula, eta beste pertsona batek itxasontzi bat suntzitu dutela. 激戦だったがよくやった。 Eta horiek asko mugitzen direnez, asmatzea urrunetik ez da dirudien bezain erreza, nahiz eta 8 kilometrotara egon. Bueno, mina jartzen dugu bitartean. Ezin gara kexatu. Ah, vale. Beste lekuan zegoela. Baina agian buelta emango du. Edo agian ez. Bai, badirudi. Buelta emateko errestasun handiagoak ditu. New Mexico. Buelta eman. Tirokatu ea usten digun. Segundo gara hor. Bueno, hori suntzituta.
Gales min gehiago sartzen diogu gainera. Bueno, batzutan ez, errebotatu egiten dugu. Baina, ben. Beti ez da berdin izango. Vale, ere zintzituta. Agunean bereko dugu magazin bat hortik esploratu dezan apur bat. Crucero bat handago, 2 kilometro. Beste 13. Zentzen nahi? Ez. Eta horra... Lortu dugu. Ez du punturik ematen. Baina gauzatxoak dira. Partida ez bada asko gertzen. Irasita daukagu. Alere 2 puntu dauzkagu. Abantaia apur bat ere ematen dugu hori. 6 segundu, 5 segundu ero. Bueno, ez daki. Gehi ez daki zenbat denbora igaro eta gero. Oh. Magia. Bueno, magia de sortea. Hori ikuspuntuaren arabera. Argazkitza bat. Bueno. Pizkanaka. Ja, bueno, hori berdintzeko eta kanpainetan zen moduz goaz. Mila puntu. Bueno. Partida batean lortzea ere posiblea da. Honen joango gara Coloradoren gana. Esperientzia gehiago hartu desan itxasontziak hemen ere 1000 puntu esperientzia ere behar izango ditugu gure helburua aio gara
heltzea baldin bada. Bueno, ere esperientzia libre puntu asko baldin badituzu ere erabiltzakezu. Baina alere izatea pilaka eta milaka puntu garrantzitsua da. Gauza da itxasontzi hau dela, baren ikusiko duzu. Orduan nora joango gara? Canarias. Have fun and good luck all. Hori jo nada. Bueno, joango gara biadura handienean, Gauza da, korasatuekin min gehiago sartzen duzuela beste itxasontzi batzuekin baino. Enemy force detected. I'm sure you know what to do with it. 1 kilometro oso urruti dago. Ikusten zuen gauza itxasontzi hau edo akorasatu hau dela beste tier berdineko itxasontzi batzuekin oso geldoa dela. Nagato tier berdineko akorasatua askoz ere azkarragoa da. A ber, ez dut esango hau izumo moduan dela, izumo delako oso akorasatu berezia. Zeo zerrengatik ez du atzerakat tirorik botatzen. Baina hau oso motela da. Eta gainera, Colorado 3 saietan banatzen da. Bueno, 8 kilometro. Son, enemy battle wagon has been detected. The spotter is already on the lookout. Son, enemy cruiser has been detected. Ematen badiogu. Ni bat ematen badiot. Pozik gelditzen naiz, eskorik ere ez dut eskatzen. Son, enemy tin can has been detected. Edo itxasontzi hori. Baldin eta asmatzen badugu. Japoni ez da, bueno, estatu batuak ez dira gauza hauek dituen nazio bakarra, baina akorasatu goldoko baldintuzu esaterako estatu batuetakoak eta nahi bat duzu izan 3 tierra marrean itxasontzi honekin egin behar dituzu 300.000 esperientzia puntu. Egun 1000 puntu itxasontzi bakoitzeko hori da.
intel. Reporting the position of a strategic target. Spotter is returning home. Gero gu gaude punteria gaur zerrengatik partida honetan ez daukagula. Gertatu daitek. Partida guztiak ez dira berdinak. The base is our fortress. All on defense. Vale, betorriko nahi zorra. Exhale. Autopilot is Ea zenbora activated. barko dudan. Kids and their technology these days. Lay down your bombs, but save the base. Eta zeo zerrengatik eraki du Pull buelta yourself emateko together, son. aukarik honen Autopilot hemendik is off. dela, ez bestaldetik. Hor arrokarik ez dago, baina ez, biderik errezen arroka dagoen tokia, oso ondo. Jokoaren gauzatxoak. Exhale. Autopilot is activated. Kids and their technology these days. Oh. Bentsat bat lortu dugu. New intel. Reporting the position of a strategic target. No. Ez dakit zein fakzioetakoa den. Bueno, partida hau nahiko galduta daukago. Pull yourself together, son. Hasieratik gainera. Galdu ditu akorazatu bat, bi destruktore eta bi kruzero nahiko aska. Exhale. Autopilot is activated. Kids and their technology these days. Wipe the grin off your face. The enemy is taking the lead. Bueno. Eskerrak distantza aldetik tiro egiteko modura dauden. Akatu zenbat edo urrutiako. Izatez badago lorpen bat joko honetan. Yamatorekin printzipioz egin behar dena dela frantses destruktore bati asmatzi ez dakizen bat kilometroetatik eta destruktore hori gainera da jokoan dagoen azkarrena. Vale, hor eskutatuta dago.
beste zonaldean gure taldeko destruktore bat dabil beste destruktore baten kontra borrokan. Eta hemen orain ez ditut beste itsasontziak ikusten. Bat hor dago, bestea hor, baina... Vale, bat hor. Acorazatu ingalesa. Bueno, hain gutxo gara bera gauzatzak apur bat berdindu dira. Acorazatu asuntzitze hori bai, puntu gehiago ematen dio asuntzitzen duen taldeari. Hegazkin itsasontziak ematen duten moduan. Amazortziko abiaduran. Nagata uste duela hogeita irura. Orain ja... Hau esan da zakegu bataia eginda dagoela. Hiru baten kontra... Jatu behar gara apur bat perpendikular jartzen. Gauza da... Hau jarriko dela gure atzean saiatzen flankeatzen. Gure gala topatu balizateko. Eta... Gauza da hemen... Zure eman nalba zaitut aurrera ere. Pozik gelditzen nahi. A ver. The fire is burning up. Get ready. Enemy cruiser turned to scrap. The enemy doesn't sleep. Torpedoes in front of you. Bueno, bataia hau ezin zen irabazi, bai. Irtengo gara. Eta orain hegazkin itsasontziarekin partidatzat. Ez dakit zeinek nesen okerragoa. Destruktoroekin edo hauekin. Vale, tier 6ko bataia. Tier 4, tier 6... Hegazkin itsasontzi guztiak azten dira tier 6an. Urpekari itsasontziak moduan. Baina, bueno. Ea bate... Honen ostean, zenbait gauzatxo. Zenbait kontenedore irekitzen ditugu. Super kontenedore bat daukagu. Ea zer ematen dizun. Aukera asko dago eta aukera oso txiki bat itsasontzi bat izateko.
Joango gara beste zonalde batera. Bueno. Lehen da izik erasoa. Eman diogun. Bueno, nire esateko eren berdin zain. Orokorrani eta torpedoak, bueno, bat eman diogu torpedoarekin, ez gara oso ongi eramaten. A ver... Submarinekin ordea ez nahi zanak. Ona. Batzutan ez da dirudien bezen errez. Esango honek hauekin, urpekari itxasuntziekin okerragoa nahi.
Errezo bat da asmatzea. Minaren asko zer lortu dugu akorazatu bati zulo bat egitea baino. Galetik harrapatzen balden badiogu. Ez dakit beste zergatik ez duten jotzen torpedoak. Pearl Harborren metro gutxita. Oso metro gutxi zegoen, no? Vale. Erortu dezake. Hori dago apur bat AFK. Hor gure aukerak agastu dugu. Asmatzen baldin badugu. Sentzi dugu bat. Ez dago txarto. Hau partida aleatorioak direlako. Entzun dudanez, bueno, ranketetan gertatzen den moduan joko ezberdinetan, batez ere PC pertsonatxo txampa egin dutela banda bat. Jolasten baduzu hauetarikoa, jendea gorrertu altzaitu, zoik hau jogatzen duzulako.
Beste aldera. Aldero hori ikusi dudalako beste itxasontzi bat, etxaren itxasontzi bat. Bueno, me apunto. Hala, suntsitu dut. Bi. Oh, txarto.
Ai. Xoa suntzitu gaitu. Campaña. Vale, sartu batean, komandanteak behintzat 5 punto habilitate dituena. Vale. Bainara, jongo gara ona. Bi hauek irikiko ditugu lehen da bizi. Bueno, ez dago txarto. Gero superkontenedore irekiko dugu. Ah, lau direla. A ver. Zazpimia eta piko. Ez dago txarto. Superkontenedorea. Orokorrean gehien tokatzen dena da. Ia bosteun. Hemen zer tokatzen zaigun. Hau ez dakidala zer tokatu zaigun eta zer ez. Premium berriro. Vale. Beste superkontenedore bat. Azkenengo superkontenedorea. Hau guztiak egiko ditugu zuzenean. Esperientzia gainera. Ikatz gehiago ziorion. Hona da guretzat eta gore bai. Hemen zer tokatzen zaigun. Irekiko dugu hau. Tenen joan gaitezke, ja guztiak izango dira hauek. A ver. Vale. Irekiko ditugu sortzi. Dirua, vale. Hori hona da guretzat. Diru gehiago. Itxasontzirik ez. Bueno, aukera txikiak dira. Vale. Egian hori saldu daiteke. Azken aurrekoa. Eta azkenengoa.
falta zaigu. Ah, vale, gaurko eginda daukagu. Hemen diruarena, hau 5 egun barru, eta hau ba... Berdin za. Eta hemen puntuarena. Argentinaekin berriro. Itxaron. Ez, hori ez. Hau puntu... Furtaka... Ez galdetu segatik hori den... Pentsatzen dut katxukekin jokatzen badugu helburu hori beteko dugu kanpainarena. Tier boss eikoa. Gero tier 6ko gaude. Nor da Lustin. Esate que es. Ari. A ver. Casia o mono. Baina ez naizela heltzen. Hegazkin bat lurrera.
Ez gara heltzen. Jarraitu ezagun.左舷に魚雷確認。Hamaika kilometrotara.装置始動。煙幕展開完了。エンジンブースト始動。主砲塔損傷。Ez gara heltzen. 優先攻撃目標を指定する。敵艦に攻撃を集中せよ。主砲塔損傷。Ez urruti dago.エンジンブースト解除。Mirarik ere ez eskatu.右舷に魚雷確認。煙幕展開完了。警告、戦場に火災を確認。戦艦、目標に攻撃を集中せよ。対応完了しました。
方から魚雷接近。前方に魚雷確認。エンジンブースト始動。敵艦に攻撃を集中せよ。了解した。A ver.エンジンブースト解除。発煙装置始動。Eta hasi dugu suntzitu gaituztenean. Bueno, irabaztea da. Bueno, ez da txarte egon. Zortzigarrena. Hau ere... Jamagos izar. Batalla batean soili. Eta horrela pizkanaka egiten goaz. Argentina. La Aurora itsasentzi premiuna denez, eman zigutela orain dela urte pila bat Bilboko Fan Servicean, zegoelako Wargaming-zonalde bat, eman zizkiguten bitxartel, eta hor, zetorren, ez dakizen bat dia premium, eta
Aurora eta este bat Ishizutzirekin. Vale, hemen botak ere badaude. 3 bot. Baina, bueno, gure helburua denez kasu honetan dirua irabaztea edo farmeatzea, ereitea, gure ganatzea. Bai, esatea eta egitea bi gauza oso ezberdin dira. Vale, ez dago urpekuntzirik. Ziki. Eta gainek oso gaituzte biek. Eskarrak esperientziena dela oazen hemendik Erdi eta pigutara. Eskerrak esperientzia ekin dira bataia jokatu, zirazten duzu pizkanaka, pazientziarekin. Bestetan noren ez du goratzen zer egin behar dudan. Eta noski, bataia batzuetan esperientzia gehiago irazten da beste batzuetan baino. Ni hemen ez naizen ez bat ere fidatzen. Berdira apur bat. Batzutan errebote ematen dute eta bar.
機起動中。 Gainera partidak eta partidak daude. Ikusi duzu moduan. Ematen diodan. Eta zu geldi zaude. Ez da horren apurez mugitzen. Niri utzi pakian. Jarraitu ezago. Hala, bi gutara. 敵巡洋艦の撃沈を確認。警告、戦場に火災を確認。 Azkeneko 対応 sendapena. 完了しました。
6.000 puntu. Vale. Airea gurea dugu. Hori ona da. Goazen txiro. Hogeita 5.000 eta piko. Furutaka. Hemen babestuta egongo gara. Bueno, akorazatuak zuntzi daitez euren artean. Ez gara ez da urbildu ere egingo. Heltzen joango gara horatzean eskutatzera. Lete hasi dugu. Azkenengoa ikatz gehiago. Esperientzia libre gehiago.
Hemen itxasontzi hau 6.000 doblorengatik lortu daiteke. Hemen babesta gauza bat. Lehen da ezi lortu behar da hau, gero hau. Eta gero hemen Yumihari izan alizateko. Ondo gaita sortze meia. Eta lehen da biziko helburua ondago. Iguami da. Eta deskontuarekin beharko genuke ondea 70.000. Eta horretaz aparte altzaria, hori badaukagu, falta seguna da hau. Hori oren konturatu naizela. Eta gaude nagatorekin gauzatze egiten. Hau izango delako printzipio Saturno batean irekiko duten ramifikazio berria. Eta gauza da hurrengo izango dela zuzenean hau. Jarraituko dugu ahobarekin. Eskerrak tier 7 garela, hemen tier 6koak begira, hau da guk lehen lortu duguna. Eta gobe hori da. Gero beste sortzeak irekiko ditugu. Baita 18 kilometro ahobarekin ez dakit helduko garen ala ez.
情報が必要だ。了解。 6 kilometro eta erdi. Ez gara heltzen. 敵航空機を攻撃せよ。 Okerragoa da daudenean bi hegazkin itsasontzi.前方から魚雷接近。 偵察情報が必要だ。了解した。前方から魚雷接近。了解。前方から魚雷接近。右舷に魚雷確認。前方から魚雷接近。うわ後方から魚雷接 Hilda 近。 gaude. Zuzenean. Gutxi gareko zaitezke gauzatxoak. Vale. 15 zute sortu behar ditugu. 700 galoi bateria printzipalarekin, ondo gai torpedo asmatu, zuntzitu 22 itsasontzi eta 25.000. Eskerrak hau egin behar dela dozein ordenetan. Bueno, pizkanaka. La Argentina ekin ere borrokara. Bueno, tier bosteko zenbat partidatan boten kontra jokatu alda beraz, hor itsasontziak zuntzitzeko asko zer errazagoa da. Nahiz eta gizakiak ere egon. Nola guazen mank. Lazy.
Pena desegotea komunitatearen gauzatzorik. 3.000 milioi irabazi, ez nahi baduzu, bla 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 bla. Helburuak lortza. Honetan dirua. Ez. Gelditu gara hemen ataskatuta. Vale. Kostatzen zaio pizkanaka lortzen dugu helburua. What's the monk? Vale, contos. Minutu bat luzeegia.
発見 Hala, guatzen man.右舷から魚雷接近